Egun hon eta ongi etorri, bertze urte batez, errepresaliatuen omenez, besten hasierarekin batera egiten dugun omenaldi honetara. Iñaki Iriarte Mendiondo eta Ainara Agirre Torreseren txalaparta doinuekin hasi dugu gaurko ekitaldia. Oroitarazi nahi dugu, gaur omenaldi hau egitea ez dela kasualitatea. 1926ko abuztuaren 2an, plaza honetara deitu zituzten 10 herritar, batez ere emakumeak, adinekoak eta haurrak. Gehienak fronte republikanoan ziren gizonen emazteak eta alabak. Eta kamioietan sartuta bota zituztela herritik. Bortxaz, euren borondatearen kontra. Urtetako errepresioaren hasiera izan zen. Gertaera hura gogoan, 1926ko eta Bigarren Mundu Gerrako errepresaliatuak ekarri nahi ditugu gogora. Gaur bereziki, azken horiek aipatu nahi dugu, gerra bukatu eta nazien kontzentrazio esparruetatik libre gelditu zirela 80 urte bete direnean. 1926ko gerratik eskapo joandako haunitzek, Frantzian jasan zuten bigarrenez errepresio bortitza. Kontzentrazio esparruetan sartu zituzten, eta naziek Frantzia hartu zutenean, haien atzaperretan gelditu ziren hainbat. Kontzentrazio eremuetan honako beratar hauek egon ziren behinpin. Eugenio Alli Ferrero, Antonio Clemente, José Rubio Delgado, Víctor García Serrano Retegi, Isidoro Faguaga Larrache, Faustino Alli Ferrero, Tomás Apat Telletxea, Severo Apat Telletxea, Saturnino Apat Telletxea, Saturnino Garbala Ardanaz, Eugenio García de la Lastra, José García Fernández, Francisco Jauregui Telletxea, José Sánchez Telletxea, Jesús Telletxea Ordoki, Juan Vallejo Corrales eta Frantzia Altzuet Altzate. Azken honi, omenaldia egin genion joan den apirilean, eta bere izena darama plaza batek herrian. Lehenbizikoa emakume bati eta errepresaliatu bati eskainea. Beran sortua, Urruñan hazia, Komet sareko kidea izan zen, eta pilotu aliatuei muga pasatzen laguntzeagatik atxilotu zuten, eta kontzentrazio esparru batean erail zuten. Bera eta Urruña izan ziren bere bi herriak, eta bi herrietako alkateak deituko jut mikrofona intzinera. Etorri favorez, Filip Aramendi, Urruñako auzapeza, eta Aitor Elespuru Egaña, berako alkatea. Egun hon eta ongi etorri gaurko ekitaldi honetara, bai, eta eskerrik asko, batez ere hemen errepresaliatuen senidei, eskerrik asko ere Urruñako lagunei, bai, Frantziaren senidei, eta 36ko gerra gutxi ez balitz, gero Bigarren Mundu Gerra etorri zenez, 80 urte, betetzen dira orain gerra hori bukatu zenetik, eta oroitzapen berezi bat, ekitaldi hau egiten dugu beraien oroimenez, lehen zerrenda irakurri da, zenbat beratar bidali zituzten eremu horietara, konzentrazio eremu horietara, eta hainbat bai ziren. Guk memoria egitea gizakiak edo ahaztu egiten ditugu gauzak, bai, eta oroitzea, oroimen lana esfortzu bat eskatzen du, hori Bernardo Atxak erraten zuen, eta aipatu nahiko nuke memoria historikoaren inguruan egiten dugun lana, ez? Bai, azken urtetan, uste dut erreparazio edo rekonozimendu lana handia egin dela hemen beran, hor dugu, bai instituzionalki ere bai, ez? Argaitzeko Harrobi hori, toki memorialistiko izendatua dago ofizialki, Nafarroan fusilatu gehien egondan tokia da. Plaza hau bera, 36ko Uztailart abuztu aretan, gertatu zirenak gogorrak hartzen ditugu, eta baita ere, aipatu nahiko nituzken memoriadun eskolak, Labiaga ikastola bera ere hor dabil, eta egiten duten lana, transmisiorako eta hurrengo belaunaldiei hau dena transmititzeko. Aipatu ere, auzolandegiak, gaur etorriko dira, bai, Nafar, estatu eta mundu mailatik, hainbat gazte, hemen mugako gotorleku horiek berreskuratzen lanetan hasiko dira, eta gero ekitaldi hau ere bai, ez? Ja, errotua dago,
bestak hasia aintzinetik egiten dugun ekitalditxo hau. Aipatu ere, honelako ekitaldia garrantzi berezi hartzen dutela, bizi dugun egoera dela eta mundu mailan, gerrak hor ditugu, Gazako sarraskia, Europan bertan Ukrainian, eta eskuin muturraren gorakada eta fasismoa. 20. mendeko erdialdean Europa fasismopean zegon, eta ez genuke nahi, 21. mendean gauza bera gertatzea. Beraz, badugu lana eskuin muturrari aurre egiten. Eta gero, aipatu nahiko nuke ere migranteen asuntoa, muga hor dugu, suposatzen da, ez dagoela mugari batzuentzat, baina beste batzuk sufritzen dute eta hildakoak bidasoan hor ditugula. Beraz, errekonozimendu, justizia eta erreparazioaren alde, jarraituko dugu lanean eta orain Filiperi emango diotitza. Egunon deneri, mil esker, aitor ire gomitaren zat. Plazer handi batekin nauk hemen plaza hontan, omenaldi hontan parte hartzen. Omenaldi hauk beharrezkoak dira. Beharrezkoak aitorek esan duen bezala hastean gure gaztei eta postena ez ikustea hemen plaza hontan hainbat gazte hor direla, gure gaztei transmititzeko. Historian gertatu dena hemen, Euskal Herri hontan. Hainbat jendek eien bizia arriskuan eman dutela, bigarren gerla denbora hortan beraz hor ingeles eta beste hainbat frantses ere ies egiten laguntzen. 36ko gerla zibilean ere izan ziren hainbat laguntza ekarriak, batzuk planteatu gaituzten muga hau zeharkatzeko. Muga bainan goen bihotzetan ez da mugarik. Eta uste dut, omenaldi hauk ere hori irakusten dutela. Jantxa, begatara zen, hemen sortua, Urruñan bizi, Euskalduna. Eta haren bihotzean ez zen mugarik. Eta gure bihotzean, Euskaldunen bihotzean ez da mugarik. Eta hori behar dugu errepikatu gure gaztei. Segidezaten, hainbat urtez egin den laguntza hori ekartzen. Ostian aitorrek aipatu du, gaurko egoera da migranten egoera, baina maluruzki ez dut uste gauzak antolatuko direla. Ikusiz, zer kontestuetan bizi giren mundu hontan. Eskuin muturra gora dago. Gero eta gehiago, jende entzuten da inguruan eskuin muturren diskurtsoak atxikitzen. Beaz, ogoitarazi behar dugu, bigarren gerra mundu hortan ze gertatu den. Eskuin muturrari egurra emaiteko. Ara, eta beraz, hemen berra eta urruin artean ditugun harreman hauek, hortarako behar ditugu ere baliatu, eta hortako naiz posten, aitor, ire gomitaren zat. Eta segidezagun, gure lugau, gure eskualdune lugau, agera luga bat izaiten segidezala. Ara, milisker, hori nahi nuen ogoitarazi, bihotzaz, milisker. Mila, bioi. Orain, Labiaga ikastolako ikasleek, Frantzia Altzuet Altzateren omenaldirako, Estitxu Arotzena Albizuk prestatutako bertsoak kantatuko dituzte.
Aiztin aipatutako errepresaliatuen artean, bada beratar baten testigantza guregana haietu dena. Xavier Tornafok kazetari kataluniarrak El Bilata aldizkariko egindako elkarrizketa. Handik ateratako pasartea da honako hau. José Rubio Delgado, Errepublikako karabinero bat izan zen. A Coruñan jaioa, 18 urterekin, bere lehenbiziko lana beran izan zuen. Eta Espainiako gerra lertu zenean, Errepublikaren defentsan aritu zen. Espainia guztia gurutzatu ondotik, 39ko otsailean, gerra akautzeko 2 hilabete falta zirela, Frantziarat alde egin zuen. San Ziprieneko kontzentrazio esparruan akautu zuen. Bigarren Mundu Gerran, Frantziako atzerritar voluntarioen erregimenduan eman zuen izena. Eta 1940ko ekainaren 9 Alemaniarren atzaparretan erori zen. Lan pelotoi batean paratu zuten, bortxazko lanak egiten. Garia biltzen aritu zen Belgikan, eta ondotik Stalag 9 kontzentrazio esparrurat eraman zuten. Eta handik, Frankfurt, Nuremberg eta Munikeko espetxetatik pasatu ondotik Mathausenerat. Horrela solastu zen La Bilata aldizkarirako 1988an. Ara aietzean, moralki lur jota geunden. Han zeuden Espainiar batzuk, infernura iritsi ginela errantziguten. Oroitzen naiz, sarreran hizkuntza desberdinetan idatzitako lelo bat zegoela. Hemendik hobekien aterako dena, burua besapean duela aterako da. Ailegatzarekin batera, zorriak kendu, tutu malgu batekin dutxatu eta marradun jantzi bat eman ziguten. Jantziak ez zigun gehiegi babesten, Alpeen ondoan ginela kontuan hartuz. Algenuen bezala bizi ginen. Indartsuenaren legea zen hura. Denok hartzen genuen egurra. Jipoi batek bertzen mundurat eramaten altzituen aisa. Bizimodu agitz gogorra genuen. Goizeko 6 ernatzen ginen eta arrobian lan egiten genuen eguerdi arte. Batzutan, harriak zamatzen genituen Danubio ibaian txalupetarat. Goizetan, altxatzean, kafe pixkat gozaltzen genuen. Kafea baino gehiago ur zikina zen ura. Egurdiko 12 eltzekaria ematen ziguten, eta gauera arte lan egiten genuen. Orduan, zerrenda pasatzen zuten. Kafe pixka bat eta 300 gramo ogi banatzen zuten 5 pertsonako. Gaueko 10 sartzen ginen uhatzin. Lurrean lo egiten genuen, eta manta bakarra genuen 2 lagunentzat. Ziur nintzen, infernu hartan hilko nintzela. Eta Mathausenetik Doixarat eta handik Buchenwalderat. Alemaniarrek 1945ko apirilaren batean kontzentrazio esparrua uztearekin gelditu zen Jose Libre. Frantzian eta Katalunian bizi izan zen. Segidan, errepresaliatu guztien omenez, aurreskua dantzatuko dute Zuhatz Lekuberria Senperrek eta Ane Otamendi Abrilek. Naroa Otamendi Abril, txistuan dela.
Eta ekitaldia bukatzeko, urtero bezala, lore eskaintza eginen dugu, Mikel Iriarte Antxorenak egindako antziak eskulturan. Bitartin, Joseba Iratzoki Agirrek Le Bonheur Ezamp kanta abestuko du. Mila esker, bertze urte batez, ekitaldi honetarat hurbiltzagatik, eta ongi pasa berako bestak. Aupa zuek! Le bonheur est simple, simple. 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 Gasna ma selva. Botilla bat ardo, ta kompainia ona esmaiaren bueltan. Le bonheur est simple, simple. Le bonheur est simple, simple. Le bonheur est simple, simple. Lertxu tropa egualdera, bare bat ainarrian gordia, eta onjo batzuk mendiaren opari, opari. Baina diba, ametsoroa zakeletan, eta xakur bat xaingaka, zure bidera. Le bonheur est simple, le bonheur est simple, le bonheur est simple. Le bonheur est simple, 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 le bonheur est simple. Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak. Edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak. Edozein insekturen aurkako tratamentua. Desinfekzioak. Egurrezko egituretan zein altzarietan xilofagoen aurkako tratamentuak.
hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola. Desinbera. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Elegberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elegberri. Ian Wore. pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri.